Aizelur enpresako produkzio arduraduna. Aizelur da, Aitziarren kokatuta dagoen presizioko mekanizatuko enpresa bat, nun ja 40 urteko esperientzia dakan. Guk azkenian 25 laguneko enpresa galera, nun gure fuertia da ofizina teknikoa eta bai dazkagun produkzio baliabideak. Makinari aldetik, azkenen punta-puntako makinariara jotzen dugun beti. Gure sektora zindian, hau askotan indegun galera da, baina egitxa esan gure sektorian pieza industrialak mekanizatzen ditu, presiokuak, eta gure bezeroak oso sektore askotakoa dira, izan daike alimentaziorako makinaria egiten duen enpresa bat, kartoirako makinaria egiten duen enpresa bat, zientziarako makinaria egiten duen enpresa bat, edo automozio, defensa, aeronautika, edozein estilotako piezak behar ditun enpresei bideratutako enpresa bat. Guk industrialiote aplikatu dugu Aizeluran. Zertarako aplikatu duen industrialiote? Hemen ikusten den bezala, makinadanen informazioa geure ganatzeko, oinarte manualki egitezan dana automatikoki egiteko, eta makinadanak lotu araziz gure big data handi bat sortzeko. Azkenian teknologi honek lagundu diguna, guri batez ere, mekanizatuko enpresa bat izan eran, guretzako importantiena dana da, makina bertan dazkagun datuak, hau da, denbora datuak, guretzako oinarte zian gauza esan daigun anbiguo bat, nun etzakigun egia esan, gezurra esan, eta oso esango dugu deskontrol pixka bat zakagula, eta iote honen bide ezin duguna da denbora horietanak gure ganatu, eta laguntzen digu filtratu izan dira, hau da, denbora horiek nolakoak diran ikustera. Nun galdu duen denbora, ejekuzioak nolakoak izan diran, nolakoak ez diran izan. Alde batetik hori. Eta beste alde batetik, planifikazio aldetik ere asko lagundu dugu. Oinarteko planifikazioak ziren beti buruz egiten zianak, estel baten, manualki, lan asko hartu ziguten, eta orain erraminta honen bidez induguna dan automazioa. Hau da, gure sistematik berak hartzen ditu ze pedido berri gantzatzen diren, eta berak fetxan araberaia gure planifikazioan sartzen digu automatikoki. Honez egiten dugu, lana asko erraztu eta gure entrega datak ere asko hobetu izan ditu. Nik uste ezagutzak diala bai produkzio indikadoriak ezagutu, OES da, nola lortu laiken, horren basiak ondo ezagutu, hola zuk datuak jasotzen dituzunean aplikazioa hobiagoa izateko. Sentido hortan bai formatuta etortzia komeniko litzakela. Gure tipoko enpresetan ez baldin bada kanpoan erakusten oso zaila dela indikadore berriak, lanera berriak erakustiak. Guri asko laguntzen digu holako gauzak erakustiak